esparrua, isialdia, horren guztiaren bueltan dago. Hau da, hori dena gertatzen da komunitate batean, Gasteizen adibidez. Eta hemen diren aukerak, badira baliabide haunitz, badira aukera haunitz, hizkuntza ikasteko, hizkuntza erabiltzeko, hau da, hizkuntza sozializatzeko aukerari dagozkionak. Plazan, herrian, komunitatean, hirian, bizi garen tokian. Telebista piztu eta gure etxeraino iristen diren edabideak, edo plazara atera eta ze aukerak dituen aurrak euskaraz entzuteko eta euskaraz egiteko, ludoteka baldin badago auzoan, antolatzen diren jardueretan, eta bar, eta bar. Hemen kokatuko nukenik aisialdia. Aisialdia dago hor inguruan, eta oso importantea da, bai familiek, bai eskolak, ikustea beren xede komun horretan, aurrari ematea aukera hizkuntza ongi jabetzeko eta hizkuntzan eroso sentitzera iristeko bidea egin dezan, aisialdia dela bide laguna eta konplizea, ez? Importantea da familiek eta eskolak ere ongi ikustea hori. Orain sartuko naiz ja alderdi soilik goitik berakoak norazko horretan. Hemen onartzen da aurra ere subjektu aktiboa dela, aipatu berri datzuedan bidean. Aurrek eraginak sortzen dituzte beren inguruan. Eta ez bakarrik gora, eskerreskuin ere bai. Aitortu izan da soziolinguistikan aspaldian aurrak direla bertze aurren hizkuntza sozializatzailerik onenak. Jakin badakigu, gure inguruak adibide pila ematen dizkigulakoz, hiztun baten hizkuntza portaerak direla antzekoagoak beren adinkideengandik, ez denez bere gurasoengandik. Gurera duela zenbait hamarkadatan Extremaduratik, Galiziatik, Andaluziatik etorri ziren familia hoietako seme alabek nola hitz egite duten. Gurasoek bezala edo bere adinkideek bezala. Bertze gauza bada, gero agian gurasoekin denok egiten dugun bezala moldatzen dugula hizkera, baina haiek hitz egite dute sozializatu diren bere adinkideek egiten duten antzera. Orduan, jakina izan da soziolinguistikoki gurasoen hizkuntza eraginera mugatua dela. Eta batez ere indarra duela hiztun bat hazten den adinkideen eragin hori. Ze harreman, ze hizkuntza harreman sortzen dituen bere belaunaldikoekin, ez? Batez ere horrek dirudi duela pisu eta eragina hiztun bilakatzeko bidean. Bueno, alde erdi hori oso onartua dena soziolinguistikaren bertze azpigai batzuetan, dialektologian edo, ez dugu ekarri gure hausnarketa honetara. Eta orduan, transmisioaz gure aur gaztetxoek euskaraz eginen dute, nahi badute. Hori garbi izan behar dugu. Autua hor dago, nahiago badute euskaraz egin. Jon Sarasuak oso poliki erraten duen bezala, euskaraz egiteak, bertze hizkuntzetan egiteak, baino zerbait gehiago ematen baldin badiete, nolabiteko balio erantsi bat baldin badago hor. Biziarazten baldin badiete zerbait euskaraz. Eta hortan dago gakoa. Zeri lotu hizkuntza, haurtzaro, gaztaroan, ze lotura emozionalekin, ze bizipen, ze balio lotzen zaizkion hizkuntzari. Elementu horiek izan daitezke, gero hizkuntza hautuetan pisua hartzen dutenak.